Kaixo, nire super txiki eta super familiak, zer moduz gaude? Gaur, urtarrilak 3, 3. gakoa 2025 eder baterako. Ea zer topatzen dugun urtarrilak 3arekin. Nere bizitzaren arduraduna naiz. Zer esan nahi du honek? Kriston pixua? Ez, alderantziz, askatasuna. Nik daukat nere bizitza eraikitzeko ardura. Zer egiten den nik bizitzan gertatzen zaizkidan gauzekin? Adibidez lagunekin arazoak zeingo dut. Zergatik hau, zergatik bestea, edo irten bidean jarri arreta laguntza eskatu eta zu indartu. Pentsatu, ardura gurea da, une oro hori da boterea.